Bai, bueno, esan dezakeguna da epaiketa hau anakronismo bat dela, ez? Gure operazioak hasten dira 2013an, iraian herriraren aurkako operazioarekin, eta argi ikusten da zein zen estatuaren borondatea, eta zen pixka bat eraikitzen ari ginen etorkizuna baitzea eta iraganeko eskema batera pasatzera, ez? Eta gogoratu behar da, 2011an etak bere ziklo armatuari amaiera ematen diola, eta horrek ilusioa piztu zuela gizartearen artean, ez? Ikusten zen, jasandako sufrimendua alde batean utzi behar genula, eta etorkizuna bakean oinarrituko zen etorkizun bat eraiki behar genula, ez? Eta justo horretan geundela, estatuak erabakitzen du herriraren aurka joatea, gizartean pizten ari zen aktibazio sozial hori, elkartasun olatu hori zapustea. Eta ja hortik aurrera gainontzeko operazioak etorri ziren. Bai, ez? Precisamente hori 2013an justo baita Euskal Preso Politikoen kolektiboa bazegoen bere barne eztabaida batean, non bide berriak esploratzeari bidea ematen ari zion, eta orduan legalidadearen bidetik ere bai, elkartasun pilo bat jasotzen ari zen, hor adibide gisa egin ziren urtarrileko manifa jendetsuenak, ezta? Eta justo horreri etenaldi bat eman nahi zioten, precisamente atxiloketa hoiekin hasi ziren herriratik, baina ez bakarrik herrira, baizik eta preso eta iheslarien eskubideen defentsan aritzen ginen esparru ezberdinen kontra jo zuten, ez? Lehendabizi izan ziren herrirako kideak, baina ondoren 2014ko urtarrilean etorri ziren presoen kolektiboaren bitartekaritzan lanean aritzen ziren kideak, ondoren 2015ko urtarrilean atxilotu gintuzten abokatuok, eta ja ondoren martxoa aldera, etxerateko kideak eta jeikiadiko kideak, ez? Hau da, esparru ezberdinak, bai presoen osasunearen inguruan antolatzen ari ziren baliabide medikuetan ibiltzen zirenak, bai dispertsioaren kontra eta familiarrek sufritzen duten egoera egoeran laguntzeko kideak, etxerateko kideak, bai presoen defentsan epaitegietan ibiltzen ginenok, eta gero kalea aktibazioan ere ibiltzen zirenak, ez? Orduan guzti horren kontrako operatiboa zen momentuan, eta orain ere gure kontrako espetxeratze aukera hori bide berdinean eragiten du, ez? Berriz ere, preso eta iheslarien eskubide horiek egoera edo kinkalarrian jartzen eta barruan gauden inputatuen egoera pertsonala eta ingurukoena ere baldintzatzen, ez? Nik uste dut urte hauetan konfirmatu da esaten genuna, ez? Estatuaren apostua zen gatazkaren konponbideak blokeatzea, gizarteak irtenbideak behar zituen eta estatuak kontrakoa egin du, eta hori da egun aipatu egun konstatazio bat, ez? Estatuaren aldetik blokeo hori ezarri dela agenda politikoan, eta egun blokeo hori pairatzen ari garela. Hala ere, guk esaten duguna da, hori epaiketa honen aurrean, berriro bere garaian sortu genituen aukerak sortu behar ditugula, eta berriro preso eta iheslari politikoen auzia agenda politikoaren erdigunean jarri behar dugula, benetan honi irtenbide bat emateko, eta benetan gizarteak bilatzen duen bakea eta etorkizuna bilatzeko. Eta guk esaten duguna da gainera, nazioartean ere guk egiten genuna eta balioan jartzen genuna ere, horren aldeko iritsi bat dagoela, ez? Eta guk ikusten duguna da, gizarte demokratikoetan elkartasuna oinarrizko eskubide bat izan behar dela, eta preso eta iheslariekiko elkartasuna, medikua, soziala eta inkluso politikoa, eragile sozialekin harremanak egiten bermatu behar dela. Orduan, ikusten dugu alde batetik blokeo batean gaudela, baina gero ere aukerak irekitzen direla, eta benetan gizartearen nahia hori dela, ez? Eta horren arira ere, igual, azpimarratu genezake, estatu frantsesean
kasu honen inguruan dagoeneko aurrekariak egon direla. Emili Martin hasiera batetan, herrirako kidea zen Emili Martin, hasiera batetan ere, inputatu zuten gure kausan eta bere euroagindua eskatu zuten. Baina, Estatu frantseseko epaitegiak bertan bera utzi zuten eta hango fiskaltzak ere horrela eskatu zuen, bertan bera gelditzea, ikusten zuelako leporatzen zitzaizkion egitateak, elkartasun hori eta egiten zen lan hori, ez zuela bat egiten antolakunde terrorista baten kide izatearekin, eta atzera bota zuten, ez? Baina hori kontrastatzen du Estatu espainolaren jarrerarekin, ez? Jarrera represibo horrekin eta nola kriminalizatu nahi izan dute, eskubide demokratiko hori izango litzatekena, ez? Eskubide politiko, zibilak eta elkartasuna antolatzearen eskubide hori. Bai, ikusten zen hori, ez, estatuaren jarrerak ez zuen bat egiten Euskal Herrian, Euskal Herriko gizartean zegoen nahiarekin, baina aldiz igual Madrilen edo Estatu Espainolean errealitate horrekin agian estatuaren jarrera bai bat egin zuela, ez? Eta nik uste dut hori ez dela oso zuzena edo justizia terminoetan erreparatzen baldin badugu, ez dela eraginkorra, ez? Guk uste dugu hori beste fase batean egon behar garela eta gainera lan egiten baldin badugu eta aipatzen zenun, ez? Igual Estatu frantsesa eta inkluso Ipar Euskal Herria hor ematen diren harremanak eragileen artean eta gizartearen sektore ezberdinen artean hori balioan jarri behar dugu eta hori elkartasun hori, aktibazio sozial hori ematen baldin bada, ikusten dugu eraginkorra garela eta estatuek bultzatzen duten jarrera horren aurrean ere alternatibak sortu ditzazkegula, ez? Egia dela, beraiek eraman nahi gintuztela beste aurrekari batzuetara eta saldu nahi zituzten operatibo hauek dena eta da mezu horren pean, ezta? Baina argi zen egona zela inflexio puntu bat eta jendarteak ere jazuela berdin jasotzen eta ez da ere beste eragile batzuk, ez? Inklusibe gure atxiloketen kasuan, abokatuen atxiloketetan argi ikusi zen baita estatuko abogaziak edo eta baita abokatu elkargoen dekanoak, bai Bilbon, bai Nafarroan, salaketa egin zutela operatibo polizial hauen ezbehartasuna zen. Egia zen gure lana egunerokotasunean epaitegietan egiten genuela eta operatibo horiek mediatikoki nola saldu ziren gure atxiloketak, esposatuak kotxeetan sartzen eta ez zirela inondik inora beharrezkoak, ez? Epaitegietan egunero ibiltzen ginela eta zitazio huts batek aski zuela horretarako eta orduan ikusten zen nola operatibo mediatiko guzti hori beste interes politiko batzuen pean zegoen, ez? Bai, eta jendea oso ondo kokatu zuen, ez? Ni gogoratzen dut adibidez herriaren aurkako operazioarekin, hori ez zegoen inkomunikazioa, ez zen egon tortura eta denok kalera atera ginen operazioa eta gero, ez? Deklaratu genuen epaiaren aurrean eta gero aske geratu ginen segurtasun neurri batzuekin. Nik uste dut jendeak ulertu zuen zein zen momentu politiko momentu horren garrantzia, ez? Eta zein zen balio politikoa eta jendeak ulertu zuen, ez? Kalera atera behar zela bere elkartasuna adieraztera eta esateko ez gara iraganera itzuliko, baina gero bestalde batetik egin zen ia 70.000 laguneko mobilizazio bat preso eta ieslari politikoen alde, beraien eskubideen defentsan. Eta nik uste dut hori da jendarteak oso ondo ulertu zuena eta estatuen aldetik lortu ez zutena. Eta nik uste dut hori izan zela aipatzeko zerbait. Bai, ikusi duguna da, gure sumario honetan, espetxe eskaera oso larriak pairatu ditugu, ez? 8 urte eta 20 urte eta erdi bitarteko eskaera ditugu bertan gauden 47 kideok, 117.600 euro isunetan, eta gero 3 hilabeteko epaiketa bat Madrilen suposatzen duen guztia, ez? Bai gastu ekonomikoa eta baita ere desgaste pertsonala, bakoitzaren lanean suposatzen duen
enkajatu beharra, familietan, esaten genuen ere bai, 38 adingabeko daude sumario honetan, espetxearen mamu hori sufritzen, egia da, oso eskaera larriak direla, eta hori nolabait animoan eragina badu, baina beste aldetik gu ere sasoitsu eta indartsu aurkitzen gara oneri aurre egiteko, ikusten dugulako gure lana baliogarria zela, legezkoa dela, beharrezkoa dela benetan preso eta iheslarien eskubideak defendatzeko eta babesteko eta nolabait aurrera eraman ahal izateko, eta orduan lasaitasun horrekin ere bagoaz, gure lana zein izan den aldarrikatzera, defendatzera, eta horren kriminalizazioaren kontra borrokatzera. Eta horretarako ezinbestekoa zaigu guztion elkartasuna ere jasotzea eta antolatzea eta argi gera dadila benetan olako epaiketa bat egun ez duela inongo zentzurik, erabat anakronikoa dela eta nolabait hortik atera daiteken epai bakarra absoluzioa litzatekeela, ez? Bai, eta nik uste dut igual, justo momentu honetan Euskal Herrian moda dago, ez? Baina txarrenari honen atera behar diogu, eta nik uste dut gizartea eta jasotzen ari gara, egun hauetan jasotzen ari garen elkartasun horretatik hori da nabaritzen dena, ez? Aukera bat ere irekitzen dela berriro preso eta iheslarien auzia agenda politikoaren erdigunean jartzeko, gizarte honek baduela kriston gaitasuna hori bere onena ateratzeko, eta nik uste dut, eta gainera horrekin ere emozionatuak gaudela, hori lortuko dugula, ez? Eta iraian olatu berri bat piztuko dugula, eta ziurenik urratsak emango ditugu nahi dugun etorkizuna eraikitzeko. Nik uste dut, benetan ez dagoela argudiorik olako eskaera batzuk egiteko, ez legoke argudiorik ere ez epaiketa baten aurrean aurkitzeko. Eta olako eskaera erraldoiak ez dutela, zentzugabekeria besterik ez dutela erakusten, fiskaltzaren zentzugabekeria eta biktimen akusazioen zentzugabekeria ere, ezin dugu ahaztu, ez bakarrik fiskaltzak, baizik eta kasu honetan ere badugula hau bete eta dignidad eta justizia biktimen elkarteak, gure kontra ere eskaera horiek mantentzen dituztenak, eta nik uste dut beraien eskaera horiek badoazela benetan zigor ejemplarizante batzuk bilatzera erakusteko guk egiten genuen lana ez dutela inondik inora babesten eta beraien helburu bakarra dela hori zigortzea eta gogor zigortzea, ez? Beste inori ez ditzaion erakartzeko olako lan batean inplikatzea, ez? Olako zigor ejemplarizanteak nik uste. Bai, nik uste dut mendekua dagoela atzean, ez? Estatu espainolaren aldetik mendeku goze hori beti ikusi dugu eta ikusten dugu hori, ez? Anakronismo hau egungo testu inguruan jarri ahal izateko mendekuan oinarritu behar zara. Eta nik uste dut hori oso larria da, mendekua erabiltzen baldin badugu, hori, sufrimentua erdigunean jarraituko du eta horrek ez du laguntzen bakea eta irtenbideak lortzeko. Eta nik uste dut perspektiba horretatik ulertu behar dugula egun dugun egoera eta berriro diot hori gainditu behar dugu, beste termino politikoetan jarri behar dugu epaiketa hau, gu gainera beste printzipio etiko batzuekin lan egiten genuen, hor eman zen aldaketa, eta horregatik lortu genuen aktibazio sozial hori, eta nik uste dut lortzen baldin badugu hori, mendekutik ateratzea eta jartzen baldin badugu denok zer irabazi dezakegun horre erdigunean, estatuaren logikarekin apurtuko dugu eta bestelako eszenatokiak ireki ditzazkegu epaiketa honen aurrean eta etorkizunari begira. Bai,
guk momentu honetan ari gara nolabait elkar harremanetan eta aipatu zen aurrekoan prentsa aurrekoan lantzen ari dela manifestu bat, eragile ezberdinak eta pertsonalidade ezberdinak elkartasun hori nolabait antolatzeko eta adierazteko eta atxekimendua jasotzen joateko uda bitartean. Eta horren amaiera edo horren inflexio puntu bat litzateke iraiak 14 Bilbon planteatzen den manifestazio nazionalean. Horretarako, hori, herri batzarrak egiten ari ditugu, antolatzen ari gara gure ere lantalde ezberdinetan, bai arlo komunikatiboa jorratzeko, bai harremanak jorratzeko, eta baita ere baliabideak jorratzeko, ezta? Zeren ikusten duguna da ere, makroepaiketa honek kriston gastu ekonomikoa sortuko duela, eta milaka eta milaka euro beharko ditugula horre egiteko, eta horretarako ere elkartasuna eskatu dugu eta sortu ditugu baliabide ezberdina, hor gure webgune horretan www.amaika-makroepaiketa.eu zen, eta hor soporte ezberdinak agertzen dira, bai soporte komunikatibo, bai albisteak eta egiten ditugun ekimenen agenda, eta baita kontu korronte zenbaki bat elkartasun hori jasotzeko eta bideratzeko, ezta? Niri gustatu zait gainera sare sozialetan garatu den idei bat eta da hori, defentsa lanean eta elkartasun eremuetan ibili garenon aldeko defentsa bat ere orain egin behar dela eta lekuko hori gizarteak hartu behar duela. Eta nik uste dut ikuspuntu horretatik ere antolatu dugula iraian egingo ditugun herrie eta auzoetan eta gero iraian 14an Bilbon egingo dugun mobilizazio horretan perspektiba hori landuko da. Orain herri erronka bati heldu behar diogu, denon artean honi aurri egin behar diogu eta elkartasuna ezinbestekoa izango da gure epaiketan gure absoluzioak lortzeko eta etorkizunari begira oso beharrezkoa den elkartasuna bermatzeko preso eta ieslari politikoen eskubideen alde.